Balutxeak Pakistan, Iran eta Afganistango mugek banatuta bizi dira. Ez da datu ofiziale, kalkulatzen da 15 milioi inguru diela. Bai bertan, bai munduan zehar sakabanatuta. Euren hizkuntza propioa dute, balutxera, eta musulman sunita dira. Behaiekin batera juten ez, transporte publiko hartu. Familia bakoitzak ezak bere kotxea. Orduan modurik onena autobus horietako batean sartu eta venga, egurra. Zazpierduko bidaiak, amarduko bidaiak, baina politxea, ze bertan jende asko topatzen du bete. Paisaia oso lehorra, basamortua, esate dute munduko basamorturik beroenetakoa dela, balutxistangoa. Bustinezko etxea dira, askotan ez argindarrik, ez urik, ez zerre. Paradoxikoa da, justu lur horren azpian altxor naturala ikaragarria dira. Gasa, petrolioa, uranioa, urrea, koprea. Bai Iranen, bai Pakistanen oso zanpatua daude. Herrialde horietako eskualde azpigaratuena dira. Sekulako errepresioa jasan berri izate dute, analfabetismo ikaragarria handia da, batez ere Pakistango balutxistanen, esaten da jendearen 80% analfabetua dela. Asko diote, Pakistango balutxen arazoa handiena dela haintzen ere euren aberastasuna. Petrolio, uranio eta erreserba guzti horiek, ez? Energi bidegurutze baten erdian dago balutxistan. Denek lapurtu nahi dute handik, ez? Egoera ikustezu ez, egoera oso gordina, orduan asko esate zidaten, beste aukerarik ez daukau, mendira jotzea ez, Kalashnikov rifle hartu eta mendira jun. Esate dute milaka diela gerlariak, bai Pakistanen, bai Afganistanen barruan dauela euren kanpamenduak. Gehienek esate zidaten, seguru sentitze ziela hola, mendian, euren herrietan edo hirietan baino. Orduan jende honek zer aldarrikatzen du, euren independentzia, euren rekursoa gestionatzea, euren kultura sustatzea, euren hizkuntza ikasi ahal izatea, eta barrez. Asko diote independentzia dela modu bakarra euren biziraupena bermatzeko.